Bueno, egun oma beste egun batez. Nere kanaleko jarraitzailea ezaten guztiri. Gaur kontama, bueno, besta mendibueltatik etorri geha. Eta ez dakit asmatuko dezuen, nun naun, jende asko ez dezue asmatuko. Seguro baina ez dezuela asmatuko. Bana o lezaun errin. Sakanatik Lizarragako tunela joko genduge, eta tuneletik aurre beheraldea Lizarralde hartu, eta bueno, kilometro batzuta engo litzeke ezkerra desbidirak eta hemen txena, bale? Eta gaur, bueno, hor goralde, handialde egingo du buelta, bale? Orduan, bueno, hemen lekutxo baten aparkatu dut, ez dakit nola esplikatu, orduan, panaderoa. Orduan, bida. Wikilogeko traka badaukezue, orduan, bueno. Jarraitze izango litzeke, bale? Errin goikaldetik hartuko genduke esan dezaune, mendialde, bale? Orduan, bueno. Trakei jarraitu, hasierako puntu ikusi arte, eta gero bide ezagunek jarriko ditu, bale? Bueno, ea azten gehan. Aztuzat esatea. Jarriko dizuet, nora izten dan, azkar, pausu geha gutxiz, bale? Biden, errepiden. Lezauna juteko lehenengo izarra daun gauzea da, etxarretio, Lizarragako tunelan gaine io. Handik aurrera segi. Ikustazue ze belaino daun hemen. Guk hemen aurrera garraituko dugu. Lizarragalde hartuko dugu. Lezaun aldea juteko etxarretik. Mira, dana belainoa nola daun hemen. Ea goran eberdin daun. Lizarraga herrie pasa ingo dugu eta gogora seituko dugu. Eskubite ikusten da zuen honetan jateko lekuat eta nahi kondo jatea. Hemen digia behitze, gogora seituko dugu. Tunela pasa bartu. Venga bazen gora. Eta hemen txegoatzalaia, kilometroa ez deuin, eta ia ikustezue, garbitzen bidea, hoxe gerta entzaio sakanai. Beran lainoa aioten nala itxitxea, eta ioten zapixea gora, eta garbi. Ea ontxe kamaran ikusten dan. Zematen da, zeneko belaino zatik hortxe. Hemen di aurraia garbi euko du. Sakanako itxasua ditzen dionik. Hemen zaititeko tarten baten. Sakanako itxasua beheran. Dotore, tunela igaroko dugu, Lizarragako tunela, 1031 metro.
Gogoratu zaizte, Espainiko kotxeentzako lehenengo tunela izan zala. 1800 da, bueno, besta urten bat jarritako, besta bideo baten handiako aurreko bideo. Eta hemen behize, leku zoragarri honta atatzen gara, eta behize aurrea jarraituko du, bale? Lizarraldea o Osteilaldea, bale? Venga, beste pixat aurrea. Bueno, eta hemen txegotala, hemen txe ezkarre hartuko dugu. Lezan. Lehena hemen bazan, jola jatetxe eta ezan bat hotxe ezkarren utzi den nahi. Uste, irikita ez dautu nola. Baina, lehena bideok, lizarra zidozen bideok eta, bueno, jende gehiago ibiltzen zen, zauna guztien, martxa gehiago zen, baina gero denboa gehiago. Autobiatatik aparte gatzen da, hemen martxa gutxi gota. Lizarra genik uste lehen autoken pixue galdin dola. Zati garai baten, bueno, gu asko guten ginen Lizarra aldea, eta gaur honen ja guten zen Lizarra, eta pixikat garai hobek ez dautu jula iritzen. Mira, tira. Hemenik lezauna, bale? Hau ez dakit udaletxea edo mediko etxea edo ez dakit izango den. Izan ez duen ezagutzen herri hau. Oste ezautzen mintzat. Eta bueno, kotxea parkatu detor. Bazpare galdetu egin eta parkatago lekun molestatzen duen. Hala, venga, gozen gora. Bueno, eta hementxe erringo ikalen gare, ateatzen ja herritik. Eta bueno, hemen txuri eta horie badau, hau igaro eta gora gartuko dugu, bale? Ja bideo ontatik, aurre ingo dago, bai? Venga, ba. Bueno, itxita dugu. Bueno, hau xe leza hon, bale? Hortxe aparkatu dugu, Elizan ondon aparkatu dut. Eta hementxe pistan, gora. Bueno, hementxe gatoz pistan. Kilometro terdi ingo enun lezandik, bueno, aldapa pixe badao. Arnasa behotzeko. Hau txakun bar dugu. Iturgo jengo Trinitate Eliza edo deitzen dena. Bueno, mendio. Bidetxoa dauket, traka zeitzen nahi eta lehenengo eta behin mintzet auto joan behar da. Esan dagoa, bale? Traka utzin gauzuet beti bezala, bideon deskribapenen. Hala. Bueno, eta hemen txeleza hondi gora datorren pistan gatozela. Bale? Hemen justu garbi unonta aiatzen denen. Pista utziko dugu, eta pasatuko hemen eskubiko onta. Bale? Zati gu lehenengo eta behin handiako gaineta partez Trinitatea Ioarga orduan eskubiko bideo ontatik bialtzen gaitu, bale? Hemen ureateko baltxean badao eta orduan animaliti molestau behun, bale? Aldamenetik pasau eta zue paken uste madio zue, animalik paken utziko zaitu. Bale? Beti zeden dena. Ez dugu molestatu bar, bale? Venga. Bueno, hementxe behor zailoan neuken, eta mutxala gindazaren. Orduan, kontuz gertuatzekon da. Ea kontu deitezela, zuek hortzaretela, pixkat otxitxo batzuk, xua behatzuk atatzen. Ez badie moitzen, holako zerra otxen bat oetatzen diozu eta, bueno, ea ikusten du, bueno, normalmente pixka moitzen die. Baina, atzeko hankan parena, azti behintzat, bale? Gero nostikoa, arreskutxu izan daik eta, bale? Orduan boixe. Pasau xobe eta, venga, aurrea bizaz. Bueno, eta mentxe pistan gatozela, pista onta xatatzen, mendi gatoz, goiti bera, onta, ezkerre hartuko du, bale? Gu, kontu hau tzago batzala. Hau, bueno, ez dakit nondik etorrikoan. Mendik ezkerre. Ten batek esan di sobrare, baso atatzen nahi diela eta bai ematen do.
men makinari ibilita dauneko itxurea edo. Venga, aurrera gu piztontan. Bueno, hementxe biden gatozela, alambresiat, hortik igaro, eta listo, vale? Venga, aurrera. Bueno, hementxe gatoz da hemen, emate honez, baso atatzen da ibili, eta bidea pixiat zabartuta dago, ez dago pistagarbik. Bueno, honain etorri, hementxe igaroko dugu, eta ezkerra jarraituko dugu, venga. Eta guain, hau igarota, alambrezin kontra, zuzen aurre ingo du. Eta peide zazu ez, leku kuriosoa, hemen, pelikula eta leku bat ematea. Ezatz? Kuriosoa. Presko hemen, pagarin. Bueno, esan langea pasatu detenetik, alambrezio pasatu detenetik, ezkerre hartu, eta dana holaxe. Bide xurren hola, galbideik ez dago. Bueno. Tipitapa, Tipitapa, bai, gomendako nizueke ganadu edo. Eta udan behintzet, hautan edo holako zerbait ikartzen bazue. Ostela, arropa luzekin etorri, hautan, bai, moskito, gelbik, ostela, pixapelma doten dieta, vale? Venga, ba bidezka hontan, ora, trinitateaino, venga. Bueno, eta bentxe bidezkean gatozela, xenda honotatzea, hemen kurba bezala ito gora gartu behar da. Hemen, ez da ugarbi segitzen dome hortik, xendatxot segitze hor duen. Ez konfunditu, bale? Hementxe, bai antzematen dela zapaldutago bezala daula, Wikilogeko traken jarri dizuet hemen bidegurutzea. Bezala, orduan zuzen zen utzi, eskubita gora eta barda. Mendik, jumar dagoen trenitatea. Trenitateko ermitea edo eliza, edo, bueno, ez da gitze kategori dauen. Gu behintzetoain, aldapa pixea da eta men, goraka, bale? Venga. Bueno, eta hortxe 1 metro berexago, hartu dio desbiderak eta eskubia. Eta hemen ja, pagarie, utzi ingo dio, bale? Eta bendi beste metro txoatzuk, zuzen ingo izkiago gora. Gainea tarte. Eta hemen, iturgo jengo, trinitateko eliza. Bentxele zaun, lizarraldea. Dulantz. Mira, berien. Garbi. Han alarko pentsor. Eta hau, inguruaien. Trinitatea. Eta hau xe daba. Ermitea bai. Handik etorria, leza handik. Eta, bueno, grabatzez gehatu ine segundoa, zati, hemen justu etxarriko pertsona bat zeon, eta, ez nio molestatu nahi. Eta, beida, hemen txe, refugio txikia bezala, atarpea bezala dago irikie. Zu batekin, garbitasuna mesedez, esan beharri ez da, zaindu beharra dagoela. Buelta guztien bango diotani, ermita edo erekin erligiosoa dana edo itxita da. Ermita de la Santísima Trinidad de Iturgoien. Siglo XIII, ahí va, meiru garramendago ala, hostia. Restaurado en 1994. Joder, meiru garramendea, me cago en 10. Mantén limpio este lugar, garbitasuna mesedez. Esan barri ez dago, Tortzen gaulago leku batea. Ara, mira, kanpaia gotzeko. Jote dik, kanpaia. Ez da gizekati dago nola. Ez, blokeatuta dago.
Azeldekuk. Dulantz, bale? Urbasako puntu galtuna. Uba bat horratzen gatuko dian. Lizarra aldea. Iruña aldea eta gatuko da, pentsatzet. Hemen hor gatuko die Arteta eta horiek igual da. Iturgoien herri eta horiek igual Azantza eta inguroi hortik gatuko da. Bera ezazue? Beriain nola ikusten dan, luze. Luze. Pentsa ditu. Bide, nik egin behar dutena da. Berez hortik sartu behar naiz, horko leku hori geha bitxine dizuet, baina behar dutena da hortik sartu. Hortik eskubia sartu eta zerdin ere duet burutza handik honea. Haizea da. Ingurune hori ezagutu nahi dut, baina nahi dut handik honea etorri. Ordu niko eta hemendik eskubia joan eta gero etorri honuntza. Baina ikustu zertu, Zer leku. Men lasaiago da, haizea ez do jotzen hemen. Oainin behar dut. Hori da. Oainin behar deanik, aurre hartu. Horre, gutxiko izatzen. Igual borda hortatik egin gaiat. Bideo hontatik, borda hortatik junez. Boixe. Handik etorri ezteak, lezaundik. Hementxe bailarako sakan hontan etorri ezteak gora, eta atzene momentu nor pagari bukatzen dijonen, eta eskubi hartu. Eta ja handiako gaineta. Vale? Boixe. Oin utziko diau, eta hemengo pista hontatik hartuko diau. Vale? Hemendik horrea, borda hortaino. Venga. Bueno, hortik segatoz, bale? Edo zuzen jetxideik ezue, zati hemendik aurre egon behar dugu, edo, bueno, pistatik etorre deik ezue. Vale? Hemen txabola bat, zahar bat botata, hemen besta bat dao, ikustezue. Eta gu pistan jarraitu partez, hortik ezkerra egin behar dugu. Vale? Ikustezue txabola atxoan. Hena harri txapalonekin nola daunein da. Zait iriki da, neo. Bai. Gana duntzako. Babesa. Bai. Ez da hau aterpea. Aterpea behar bazue. Horrea hun. Hemen harkakusua eta zagorrea bilago zueta. Guain ingo deuna da, hortik aurra igo. Vale? Pista utzita. Natura, argi hilda. Limpio putrek. Bueno, zuek ulertzeko zein egiten, bale? Ermitaren atzetik igo naiz honea. Vale? Ni berez gune detena da horrik ustean, harrikari hori eta. Baina ni detena da eskubitik ezkerrea pasauta, hortik atera. Ordu ni betena da, hemen pista hontan etorri, atzetik buelta eman honi aurre esago ezkerre hartukoet, eta horko harri horik eskubitik ezkerrea igaro. Vale? Iskatola berezik dieta zueia ikusteri, bale? Horretik no hemen noain ekin egin izen bideo hontan. Bueno, eta hemen pistan gatozela, handi getozek, paretatxo hau pasatu diau, hemen diba getozek, baina hemen ezkerrea behera hartuko dio, bale? Buelte eiteko dana eta handik sartzeko, hemen behera hartuko dio. Uste kotxena arrastok eta bazterek hemen, bale? Berezko bidea utziko dio, eta hemen behera hartuko dio. Pareta ikizten dek, botatatan nola da, handi pasatu behar. Hemen bidean gatozela, garai bateko txabolago, bordageo, eroita danak sobrare dale.
Eta gipa. Antzematea garai baten bizi gehi joitzen zala. Ikustezue. Hemen bizi gehi joitzen zalen hau. Bale, horre gehi dara. Bueno, ate hausia igaro eta aurre. Bueno, holakotan betikoa, bale? Itxita dauna, pasau arbazu iriki, baina gero itxita utzi, bale? Errespeta hau, mesedez. Venga, aurra esiago, aurkia ezkerre hartuko dugu. Ikustezu hemen ze egitura klase daren, arrie xafla eta mezela edo, aprobetxatuko zituen txabola hogetaiteko, bai da, kusi. Hemen daren tipo ontako harrik, klask, kolpeatekin eman da saitxun, baldosa tipoa, ladrillu estilo egingo zien. Bueno, eta ja hementxe baila hau bukatzen dan lekun, aurrera saitxu partez, ezkerra egingo dio ja hementxe. Egitura otatik, hasiko gaiztek, barrua sartzen. Vale? Hementxe tipitapa, wikilogeko traka daukezue, Orduan, bueno, naiz eta bide handik ez tegen ikusten, fijaozko bide txurrek eta ikusten dituk. Bueno, pixkat zailerek, zet igual batzutan animalin bideekin konfundituzteik. Vale? Orduan, wikilogeko traka jarraitu beharko zuen. Vale? Orduan, hemen ja, hasiko bestek egitura otan sartzen. Nik jakutsi nahi dizueten lekuok ikasten goteko, bale? Venga, ben eskuila ingaio. Egitura berezik, Kustezue, xaflaka nola zeugen dena? Eta ezberdin eituk, Gu oituta gereken osoko harri mailo hori ikustetik. Oin, klase hontagoa ikustea. Baina, bueno, hau handiak eta handia desberdinak. Bega, bazen. Ikustezu ez egitura klase, ure gaztauta nola indizkiken, bidek. Izen baituk lapiazek edo laberinto tipoa lapiazek omen ditu horik ea ba zebilatzen dion aurreago. Bueno, tamen bazirudik ja sartzen gaiztegela lapiaze tarten ni trak txikiatzuka montauta programa txikat ibiltzen diat eta baten da besten ibilbideak ikusita, holaxe montak egitizkiat. Eta, bueno, zirurik hemen dihuten dela. Hortaz, ea zebilatzen jatanik hemen. Ikusizazu, ze leku kurioso dituken, oso kurioso. Oituta gerekenetik desberdinek. Oituta gerekenetik desberdinek. Ze gauza, Bati laberintoa bezala, baina harrizkoa.
Bida. Bida, zeleko. Horti paso bardi hau. Behin seiazu, behin ontzeatu lako lekun baten? Baula, ezaugarri orografiko honi edo lapiazea edo deitu hartzaiok. Lapiazea esar da, zuzkeraztzik, lapiazea da, no beste hitzen bat ozau begen, no? Norbait balin bagizu zerbait jarriko zu, Nik egi izan ez diat, rutai eta oso gutxi bile, baten bat obeste zeo, baina erban neon egindako hau pixia banatzen jaten zuek jakintza zuen, nolakoa dan, Vale? Venga, hortio. Isilidaren erraldoiak, Erraldoi mutuk. Matei beste lurraldeaten garela. Ze kurioso, Leku, pasatu dion, baiet. Kurioso. Bize pixka da lapa gora itatu bente. Bueno, da hortxe hon balin bagea oinazte lapeazio horitan, hemen oin pagaritarten besta lekutxo baten sartuko garen nibera, bale? Venga. Bidea ez dut ezagutzen da ezagit irtera ikoguko donortu, baina tira. Segitzen nahi nahizen rutak hemen didau behin da. Ai, emateo badaula. Bida, ze orografia, Ze kurioso, Kontu hondekin, jetxiko nahi zaten. Hortixe etorri naiz, eta oain hemen, Ingo eta eskubia eta bize ate ingo naiz. Betide hola leku desberdinekeo bilatzen, vale? Trak bat eugitzeko landu iten do izan. Landu iten dik, Ez ezagunek zeton lekuk bilatzeko da. Hau ardiz da beteta zeok. Ardintzako itzaleko ego. Egoki. Hemen niko gotana molestatu. Esango die, hau belma hau zartan torgemen. Bide zazu, horzen leku zeregen. Hemen bide xurrego bat zeok. Eta hemen behera ingoia baitare. Meditzen nahi nogen trakak, bera ez deituk. Hemen numaitxe. Ostia. Ez ditu gesten, Bidea zazu, hemen kontuz, Behaldiko amildegi zeok. Ez ditu gesten,
Hostia, gaitu. Hemen apuntatzen kobea o amildegi bezala, aitzuloa bezala jarri. Ezkarra hon badio. Hemen dio. Uste nien traka horti bera gesten zala, baina ez ez. Hemen seitzik. Betire ingurune, kurioso, berezi ditugok. Ikustazue dana ardik nola zer egin hemen itzalen. Leku eharrak, gu horti aurra. Urbasak leku polite zeuzkekela baino. Handiak ebazteuzke baztarrak, Handia beti iruditu zaiagola leku lehor itzalipekoa da bida. Ze bastar zeuzkeken hemen. Olaz ere ganimali geho, amorra haute itzaletan. Ardi piloa zeok. Tira. Guazen. Bida, eta hemen behize. Trinitareko ermitia hortxe zeu gau ikustezue. Horregatik ez nahi hortik gonea etorri nahi. Da nahi buelte amantzu hau, handik gonea etortzeko. Eta guain jaingo jau, hortik txontxor batein, da ja lezaun alde abiz hartu geho bueltan. Ze lekuk, Matei jolas baten geltzekela. Ze kuriosoa, Tor gehiago zeo, hemen seguro askoz gehiago zerekela leku baino. Nik ez dizkiat ezautzen da. Ezkia pa ezautzen. Eta hausia zekiat, eta hausia akutsiko izuet. Zuegea, hitxe zuen rutan bat, edo, zekiat, pistan bat eman, hemen dio, handiko beto dego, barruago sartua, eta zuen rutan bat inguruetatik parteka nahi bat zue, ezautzen baitu zue lekuok, pasau, partekau, bale? Partekau, lekuok. Y kurioso, juk, oso kurioso. Dek, etzigat. Berezi, Igual, hankaz gora ere, no hemen horke harri hau moituta baino. Oso leku politiak. Bueno, nire kanalen besta leku desberdin batzuk ezautzeko eunegar. Vale? Eka. Eta nunga hiltzen kokau nahi bat, ni hortik nahi ekela. Antzeok Trinitateko ermitia. Hortxe zeok txabolea. Vale? Orduan, pixkat txabolati aurre atorrezko alde honta, dana hemen zeok, Dana hemen zeok, hau dana. Vale? Leku labirintiko, labirintiko ez ditu baino. Bere xarma zeukien lekuk. Hemen nahi zuen lekun sartu eta pixkat orientazioa despistau bebilita. Hartzaiek baziltzeko, kotxegin, ganado mila. Bueno, hemen gehiago, darela emate ipa. Rutatik kanpo emerdia, baina esmatzen jaten hemen dipasatzen. A ver, hone ez irterek.
Ondo hasi ezin aquí. Bueno. Tipitapa, a ver. Hor bazeok. Jatxirat bilego honi hemen. Mira. Oso bera jatxi behar diat, baina. Tira. Bueno, mengatu nok. Zigat hemendik pasoi geuko dian, bilauko dian. Jarraipenik eskubia. Igual bai. Laberinto, bide laberintikok. Julekukok. Eta zuzkeu. Etxen ondon, zateko, Zuma behar depa hemen lezauna etortzeko. Edo lezauna ino etzeko etorri beharrik. Hemen etxen bazue Lizarragako tunela pasau. Eta bera gabitu. Eta bera zuztela eskubia kurba hundiat. Hortxe kurbe utzi. Erreka beltz, etzik haze beltz deitzen da ikustuiat. Okarazpaneok. Lekui. Han utzi kotxea, eta listo. Unea etortzen zeta, behela. Oso motxaek. Bai. Leku desberdinek. Leku desberdinek. Venga. Hauzea aurra zeitu behar diau. Bueno, tauxe Malkaskoko gaine, 1227 metro. Hortxe zeo, Trinitate Gormitia, 500 metroa. Txabolea oborde ikusi duna. Pagariari buelta emantzoa batzetik, eta hemengo harri hilaok gurutza dizkiago, esan dezan. Eta baina, honea etorri. Eta bueno, oain ingo diauna izango dek, pixka dautza hartu eta behize lezaun aldea bueltako beste, bale? Dautza aldea. Lantz, uba bat anatzen egongo dituk, agatz, horri, hortxe zeu Lizarra gortureleko arrobi eta kanterea doi, hemen handia danen, oin da lagutxi handiako bideoet indizuet hemen, tontxorro bete ertutxiz, bueltea eman da beriaina jundeik ezua, gogoro bideo bat zeugatela, unanutiki gogora, Euskal Herriko erdigunea eta lezizatik pista bize unanua etortza, anala hartzeok, eta, bueno, ja, arteta eta zantza tengutu gor, etxauta hotzik zengo dien, tor Lizarra aldea. Ok, vale. Bueno, gu ja, martxe mar diago, pixkate zeharra ingo diago, eta gero ja, lezaun aldea bueltatuko ez. Hauxe izan da, puntu igaltuna, hemen gauze, Malkasko, ez dira, raba baina, Malkasko, 1228 metro, vale? Kilogek, 37 jartzen zi, baina, bueno, tira. Egotxe, metroa gora beran. Zuek kokatzeko, hortxe zeu errepidea, Lizarra galdea, Lizarra jutekoa. Tunela antzeok, Lizarrako bidea hortzeok. Bentazun beltz da hemen txiongo, litzeken nun bait hemen beran. Hortik aurrera Lizarra, bale? Venga ba, hala, gozen. Bueno, ba, ate hauxe igaro gordi hau, handik etozek, Malkasko antxezeok, eta ate hau. Behiz, bazirudik, hone arte kotxen etorzik egela. Oso aurrea ematen du. Hoi, zengo txuk handiako lurreketok, herri eta hau zen. Eternidad, 0,8. Hortio, bidea zen. Bueno, gugin behar diau, mendigun. Beraz, azue zenbat behor. Saie,
behor saile hau. Belarra handi getzak, baina ondo limautaz ere, baztarra. Ostia. Batzu beha. Horreko saietxeak eta biztantzeok, ostia. Hala zibintze besteak ez di ematen, baina horreko ibintzen. Asko jametzeok. Bueno, gu pistan, hango txontxorraztartek, hango txontxorraztartik, men gainez den dihon pistatik, bize bera. Venga, pagizu, animaliri, pagen utzit, aldamenetik pasa. Jartzeik, lezaun, TRN-a, 183 kilometro. Mendia, hauxe deku gimarrena. Handia. Hauxe dek tunela antxezeok. Antxezeok eta bidea hortio. Tapa. Horti xezikok. Leku diferentek. Behin omen, ni hemen. Behin omen. Hala, oazen aurre. Trinitate Iturroien o Trinitate Bermitxa. Dulantzeko baina. Aratz eta Izkorri. Txontxer hortaino. Bueno, eta pistan geto zekela hementxe. Hauxe agarri zeo, etzeo ez egin jarreta. Oskandia txontxorra, 1215 metro. Hauxe de puntxu igaltxuna. Hanixe dekozak, han malkasko txontxorra antzeok. Han atzen ibili ez den lapiazetan. Hor Trinitatekoa. Lehenago izen bailara hortan etorre goinez. Eta horti gora, atzeneo pagari itetik gora indiat. Gio buritan etorri nogandik, pistaz. Horren lezaunak etxiko iztek hemen. Beti esate zutena urbasatan diago mugea, hoixerek ikustezu hor, hausuita bezala onoko pareta zuzen bat bezala, hoixerek lizarragako falla esaten zaion. Partea unditu inoan, torun beheran geuta zeuken da eskubin geutan hau dana handiadek, da danadek urbasa. Hor pareta hortatik aruntza daun guztiedek urbasa. Hor, plaka tektoniko zinituan da ero inoan parteak eta eroitakoatik honeadek handia, hau dana, eta beria indagana handiadek. Eta urbasa hangoa, urbasa handigoak, handia baino tira. Eta horre, lizarra aldea, eta... Venga, leza un aldea jetxiko ez dira. Venga. Akenitzi animalete, bale? Menbuixela ginda zerek eta kontuz, Animalien instinto ginda, azti. Lasai, erdin badena zerek, aldamenetik pasau, eta, bale? Eskiat moitu baztarre bestaldeat. Bau biden balin mazeok eta gugi joztekela ezpain moitzen, gio moitu beste pixkiat ezkarrea. Eta utziko zu hau. Gu moitu beztek, beharen moituak eta kitxo. Ez da geze pasatzen. Movimentu brusko egin behar, inoraz ikatzeko. Hala, batzen biden. Bueno, eta hemen txe txulete jarri diat mobile, hemen. Aurren da zuzka un herritxoko, bueno, leku horik. Zitu gondo antzematen herrik etola, baina, bueno. Hemen aliozko urtegi ezeok. Hortxe, ezkarren.
Hemen pare entzuzkeo berrik behiz. A ber. Hemen bertan Errezu, Aritzaleta, Aizkoa, Iruñela, Aritzala, Ugar, Andaraz, Abarzuz aurre esago, Zabal, Muru, Zurukoain, Gorozin, Bearin, eta Lizarra. Eta eskubita behizor, Eraul da zerek. Eraul, Txontxor hori natzen Larrion, Amilao, Etxabarri. Irantzuko monastegia justu hor txezak. Irantzuko monastegia. Horre egun ematen abar, zarra egin jaten. Hori dena gortxe gatzituk. Hemen ikustezu, ja lezaunaino olaxedek. Pista nagusi lezaundi berez haudek, bagarrik. Ni nola trenitatea etorren einean hortxe zeugela guen dio, horko aran hortatik, barrenetik indiet. Hala gaina itzalen torrenok, dagoen beraka, beraka gutxi gonekatzei deuzkigin errexaga ematek beraka goraka baina. Orduan boix. Hala, batzen mapa bera. Eta beti bezala nire izketaldien normalen aldapa bera egin diat. Hala ez nogi itxota juten errazak inda errazago izetek. Beti askotan nola esan dizuete aldonak euskaldun egean noge badaukeula geon ardurea bezala ez, euskera bultzatzea eta aldezuena galdezuena itxeko eta gaur berri eman baizuet behintzat euskerazko besta YouTubeko kanal bat bakarrik, gaie ez dala mendiek kasu honetan, gaiedek musikea eta gehiaudek eskudoinukin sortutako abestiketa eta kasualitatez ni bezalaxe etxarrikoadek kanaloi aurrea damana Juanjo Mintegidek beha eta kasualitatez behar atangoa egizatez pentsau bi etxarriko youtuberrak euskeraz kanala zeukeunok bio gatangoa iztek honek egiteizki kanalan izenadek eskudoinuak oso ondo eiken dizki bideok landuta, editauta jorrauta lan gaiek oso ondo bakarri, besta gaitegia degela nik ere mendi bilbidek eta dizkiat tone dizki, eskusoinukin jotako zeak abestik eta hola. Orduan, behitu zazuenik, esteka jarriko izuet deskribapene, bere kanaleako sartu nahi bazu eta behi dauta. Oso ondo itzeiten dik, oso ondo lantzen dizki gaiek, mezirik, eskudoinuak behi dauzazue, venga, mezirik eta, hala ba. Eta hortxe behitzen lez zaun hortxe zeu gau. Oain ze bista zabala zere hemen, hautza eta honea eta Lizarra alde bidana zahal igor. Aritzala eta Abarzuza horra aurren da. Kriston leku zere hemen. Eta beti gu alarraldea daula jotzei hau, baina hemen, ez zopa bate baztarrik zautzeko. Hala, pista hontantxe bera. Hemen behera getozekela bibide. Eskubi ezkarreko hartuko jo, bale? Ja lezaun biztan zeugeun hontan, ezkarreko bidea hartuko jau, eta aurre esago ezkerrea, eta behera. Eta txikitan, lehen nago bintzet, eta kontautza eta zaiten saltamontesago matxin saltok eta askoz gehiago ikustituen. Hemen handian dagoen dik, baztere pilo etzik kamara gartuko itun baino.
ez dizik hartuko, baina piloa zeu. Ni oinez da, hemen, kenduz, hemen haitu, bidetio. Baina kamarak ez dizik hartzen mango. Bueno, eta gu hemen txebera getozek, hemen besta bide bat egin elkartzen gaiztek, bale? Egingo dionadek, bidea usaitu ja. Eta bide honek zuzuenen ja, lezauna emango ziuk, bale? Orduan, bide honetati ja, lezauna. Eta antxe, kitu ja gaurko bidea, behize, bueltan. Bueno, eta hemen txegetozek elaia beberan gerek, horrek aurre etxeago zeitzek, ja ezkerreko bidea usa hartuko ja, bale? Guk Eliza paren utzi diau kotxea, hemen dixe ja, bera, etxetartetik Eliza. Bueno, eta gaurkoz kitxo, bale? Hauxe izen da gure gaurko bilbidea, hemen Lezaun herri ontati hoin deuna. Ez non ez dauten, egizan, bueno, herri politia mateo. Xat aparte dago, eta bidetik kanpo agatza, baina, bueno, bere parkeek, bere jendea badau, bale? Betikoa, bale, eskatuko nizueke boixe. Me gusta ematea eta arpidetzea, bale? Eta, bueno, balin badaukezue ezaunen bat, boi, euskera zaintzeko sentsibilidade bidaukenao, aieire partekatzea eskatuko nizueke, bale? Beti izateten anik ez dut ezer idazten honekin, da ez eta berastu nahi zuen eskuzabaltasunen kontua, bale? Nik ez dagoete hoi hortako indau. Hau dagoet nik, zuei txoko politio ekusteko, eta pixkat euskerei bultzara txiki atemateko, bale? Orduan, bueno, zuen launtzakin, ea zerbait itxen. Bale? Bueno, venga, urrun bat arte. Agur?